Ongi etorri gaurko saiora. Gaur Urko Erize izango dugu hemen platoan gurekin. Bera Berriozarko sokatira taldeko kidea da eta hurrengo astean Irlandara joango dira. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Sisi osasunista ohiak esan du epaileak Tebasi deitu ziola kontratua bermatzeko iruzurrak salatzen laguntzen bazuen. Argazkian, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Galizian apirilean hauteskundeak izango direla nabarmentzen da. Gainera, Notiziasek Guardia Zibilak Nafarroan 200 agente berri izango dituela azpimarratzen du. Horretaz gain, Nafarroan etxebizitza eta lan prekarietateak emantzipazioa geldiarazten dutela jasotzen du azalean. Bestalde, Iruñeko espaloi batean, pertsona batek drogatuta eta gidabaimenik gabe 2 lagun harrapatu dituela jakinarazten du ere gaurko egunkari honek. Frankismoaren exaltazio eta apologia delitua izango dela ere aipatzen du. Gai aldatuz, eskualdeko biztanleen 84%ak iturriko ura edaten duela ere esaten du azal honek. Eta bukatzeko, Hego Koreako Parasitos filmak 4 Oscar irabazi dituela dio. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Albiste nagusia 25 eta 29 urte bitarteko Nafar gazteen erdia oraindik gurasoekin bizi dela da. Argazkia aldiz, atzo gertatutako auto-istripu bati eskaintzen dio. Drogaren efektuen menpe eta gidabaimenik gabe espaloi batean 2 oinezko harrapatu baitzituen gidariak. Horretaz gain, Iruñako larrialdi pediatrikoak plantilla erdiarekin bakarrik funtzionatzen daudela jakinarazten du. Baita, Nafarroan 200 Guardia Zibil gehiago izango direla ere. Bestalde, Euskal Autonomia Erkidegoak eta Galiziak hauteskundeak apirilaren 5 aurreratu dituztela azpimarratzen du. Baita, herri txikiek despopulazioaren aurka egin dezaten 5 milioi euro bideratuko direla. Bukatzeko, Oskar sarietan Parasitok historia egin duela nabarmentzen du, eta kiroletan Osasunak Ramosen aurkako oihuengatik isuna ordaindu beharko duela. Gararekin jarraituko dugu. Albiste nagusiak dioenez, Urkulluk azkartu egin du bere gobernuaren itxiera, besteak seinalatuz. Argazkiaren bidez aldiz, Zaldibarren 4 egun geroago bilaketa lanak berriro ere geldirik daudela jakinarazten du. Horretaz gain, Irlandan, Sinn Feinek ezkerreko lehen esekutiboa osatzeko bideak irekitzen dituela ere esaten du egunkari honek azalean. Eta Alemanian, Merkelen CDU eta SPD-en dagoen barne krisi sakona nabarmentzen du. Bukatzeko, gaurko editoriala Zaldibarren kasuarekin agerian geratzen ari den gizatasun eta lidergo ezaz aritzen da, eta kronika parlamentean Euskal Herriko prozesuari erakutsitako babesaz. Berriako azala ikusiko dugu orain. Albiste nagusiak, Zaldibar, Ermua, Eibar, Maiabia eta Markinan ehunka lagun haserre eta informazio eske kalera atera direla nabarmentzen du. Horretaz gain, Inigo Urkulluk hauteskundeak apirilaren 5 aurreratu dituela ere azpimarratzen du gaurko azalak. Baita, Aitamarik 2 erreskatetan 153 migratzaile hartu dituela ere, eta orain portu seguruaren esperoan dagoela. Bestalde, Bon Joon-hoken Parasit filmak Oskar sarietan mugarria jarri duela ere jasotzen du berriak, 2 sari nagusi irabazi baititu. Gainera, egunkari honek jakinarazten duenez, Nafarroak beste 200 Guardia Zibil izango dituela iragarri dute. Mundu mailan, Sinn Feinen garaipen historikoa azpimarratzen du Irlandako hauteskundeetan, Mary Lou McDonalden aginduetara, eta bukatzeko, elkarrizketen atalean, Patricia Bárcena ageri da gaur, Euskal Autonomia Erkidegoko CR-ko zuzendaria. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Nafarroara 200 Guardia Zibil gehiago ekarriko dituztela da albiste nagusia. Horretaz gain, udalak Iruñeko txistulari eta gaitari banden kontratuak luzatu dituela ere jakinarazten du. Eta bukatzeko, Iruñean espailoira igo den auto batek harrapatuta 2 zauritu larri daudela nabarmentzen du komunikabide honek. Horretaz gain, Nafar gobernutik jakinarazi dutenez, Nafar enpresek 26 milioi eskuratu ahalko dituzte 2020 eta 2022 urteen artean. Enpreseten berrikuntza sustatzeko 2 deialdi aurkeztuko ditut. 2 deialdi hauekin, 26 milioi euro erabilgarriak izango dira berrikuntza
bultzatzeko enpresetan eta proiektu estrategikoetan 2020rako, 2021rako eta 2022rako ere bai. Berrikuntza espezializazioa dimentsioaren estrategiak jasotzen dituen lehiakortasun faktoren artean dago eta enpresen berrikuntza ildo estrategikoetako bat da gure garapenerako. Bi deialdiak dira, bada berrikuntza proiektutarako laguntzak, 12 milioikoak, eta bestia da berrikuntzako proiektu estrategikoak egiteko laguntzak, 14 milioikoak. Lehenengo, berrikuntza proiektutarako laguntzen epea bihar irekiko da lehenengoan eta hilabete bat izango dute enpresek eskaera aurkezteko. Eta bigarren deialdiari dagokionez epea otsailaren 21ean irekiko da eta apirilaren 3 arte izango da. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, hodei ugari eta euri pixka bat egongo dira, batez ere ipar isurialdean. Euria batez ere ipar isurialdean egingo du. Egunaren lehen partean euri gutxi egingo du, orokorrean euri txikia edo zirimiria. Aldiz, arratsalde gau partean euria mardulago egin dezake. Ez da baztertzen zaparradaren bat botatzea. Haizeak ipar mendebaldetik joko du eta temperatura nabarmen jaitsiko da. Ipar isurialdean maksimoak 13-14 gradu ingurukoak izango dira, eta hegoaldean 10-12 gradu ingurukoak. Bihar, asteazkenean, jasotzera egingo du arratsaldean. Goizaldean eta goizean zirimiria egin dezakean hemenka, bereziki ipar isurialdean, baina goizak aurrera egin ahala atertzeko joera izango du. Hodeitza ere saretzen hasiko da eguerdi inguruan, eta arratsaldean ostarteak irekiko dira. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da. Arratsaldean ekialdera aldatuko du eta gauean hego-ekialdera. Temperaturan ez da gorabehera handirik izango. Ikusitzagun orain gaurko efemerideak. 1650ko otsailaren 11an René Descartes filosofo eta matematikari frantsesa hil zen. Egun berean, baina 1857an Thomas Alva Edison asmatzaile estatubatuarra jaio zen. Gainera, 1878ko otsailaren 11an Leon Foucault frantses fisikoa hil zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1973an Bart Vikernes norvegiar musikaria eta Burzum taldearen sortzailea jaio zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Berriobeitirekin hasiko gara. Otsailaren 28 arte Atena Fundazioaren Meraki emakume begiradak erakusketa bisitatzeko aukera dago Maria de Maeztu kulturetxean. Lanek gainera balio erantsi bat dute, sortzaileak dibertsitate funtzional intelektuala duten pertsonak baitira, 4 eta 67 urte artekoak. Horretaz gain, ostiralean ipuin kontalaria egongo da euskaraz Artikako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan. 4 urtetik gorako aurrei dago zuzendua eta sarrera doakoa izango da, baina gonbidapena eskatuta. Igandean, bestalde, txokolat aurrentzako ikuskizuna egongo da gaztelaniaz Maria de Maeztu kulturetxean. 2 eta 5 urte bitarteko aurrentzat dago pentsatua, 6etan hasiko da, eta sarrerek 4 euro balio dute online eta 5 lehiatilan. Berriozarrera pasako gara. Aisialdiko begirale ikastaroa eskainiko da titulu ofiziala eskuratzeko Berriozarko animazio eta aisialdi eskola komunitarioan. Ikastaroa martxoa, apirila eta maiatzeko asteburuetan izango da, eta izen emateko epea otsailaren 17 arte dago zabalik. Leku kopuru mugatua da eta izen ematearen ordenaren arabera esleituko dira. Lehentasuna Berriozarren erroldatuek izango dutelarik. Argibideak jasotzeko eta izen emateko Berriozarko gaztegunera joan behar da. Bestalde, ostegunean, Kaldereroen feria egingo da Eguzki plazan arratsaldeko 6etan, eta ostiralean Mozorro lantegia gaztegunean arratsaldeko 6:30. Larunbatean, Euskal Herriko sokatira txapelketa jokatuko da 5etan kiroldegian, eta bukatzeko igandean mendi ibilaldia antolatu dute Egozkuera. Baratxu eta gailurra igotzeko eta 9etan abiatuko dira Eguzki plazatik.
Burlatara pasako gara orain. Kulturetxean, Txaro Barreroren erakusketa dago ikusgai ostiralera arte. Gaur gainera, ipuinaren ordua ospatuko da Aur Liburutegian arratsaldeko 6etan sarrera librearekin. Saioa euskaraz izango da, Izaskun Mujikarekin eta 4 urtetik gorako aurrei egongo da zuzendua. Bihar bestalde, Gazte Zinema egongo da Gaztelekun arratsaldeko 6etan Musutruk. Eta hurrengo astelenean, Partxet filma eskainiko da 7etan Kulturetxean berdintasun alorrak antolatuta eta emakume heroien zikloaren barne. Sarrera librea izango da eta pelikulan gaur egungo Indian 4 emakume esklabo bihurtzen dituen antzinako tradizioen aurrean matxinatzera ausartzen dira. Orkoienera joango gara orain. Larunbat honetan, pinpon txapelketa egongo da Gazte lokalean eta izen emateko epea bihar arte dago zabalik. Ostiralean gainera, Historias en la Villavesa publiko guztiarentzako antzerki komikoa eskainiko da Gizarte Etxean eta 2 euroko sarreraren truke. Bukatzeko, Iruñean, hirigintzak bihar aztertuko du Lezkairu, Sadar, Etxabakoitz eta Sanduzelaiko 9 lurzati eta partizipazio besterentzeko enkante publikoaren deialdia. Bakarka esleituko diren 9 loteen hasierako prezioa guztira 5,5 milioi euro izango da. Lurzati horiek Iruñeko udalarenak dira, azken urteotako hirigintza garapenaren ondorioz. Udalaren jabetzaren portzentajeak 11,8 eta 100 artekoak dira, lurzatiaren arabera. Ondasun horiek, zenbait kasutan, ondare izaera dute, beste batzuk lurzoruaren udal ondarea dira eta gainontzekoa gehiegizko aprobetxamenduetatik dator. Udal txostenen arabera, jabetza horiek saltzeak 2020ko diru sarrera helburua erdiestea ahalbidetuko du, udalaren aurrekontuan. Udalak bere gain hartuko du besterenduak izatekotan lurzati horiei dagozkien urbanizazio gastuen likidazioa. Udal zerbitzu teknikoek egindako edo hirigintza gerentziak kanpoko profesionalei enkargatutako balorazio teknikoekin bat dator irteera prezioa. Lurzati horietan eraikitzeak udalaren hirigintzako planeamenduaren aurreikuspenak gauzatzea ekarriko du. Eskaintzak aurkezteko epea, Nafarroako kontratazio atarian ezarritakoa izanen da, 15 egunekoa izan ohi dena. Orain Urko Erize dugu hemen gurekin, bera Berriozargo sokatira taldekoa da. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, mi esker, gonbidapenagatik. Zuei etortzeagatik. Bai. Gainera orain, Euskal Herriko txapelketetan, zabiltzate, ez? Bai, bete-betean, orain 600 kiloko finala izan dugu orain bertan, eta asteburu honetan 560ko jardunaldi bakarra, baina finala izango balitz bezala, eta hor lehian. Eta momentuz nola zoazte? Pisu handitan ez dugu parte hartu, gu talde nahiko motza dugulako pertsonaz, ez gaude asko, eta pisu nahiko txikia dugu, eta 600 kiloan uste baino hobe ibili ginen, pisuz oso baju gindoazen, 30 kilo azpitik, ia, eta nahiko ongi moldatu ginen, gazteekin erronka gogorra izan genuen 3. postugatik, eta azkenean enpate egin eta geroko desenpatean galdu genuen, baina oso pozik, uste baino hobe. Eta orain 560 kiloan hori da gure apostua, hortan lan egin dugu urte osoan, eta gainera etxean izan da, espero dugu maila ona erakustea. Ze txapelketa hori hemen izango da Berriozarren larun batean, ez? Bai, arratsaldeko 5etan Berriozarko polikiroldegian. Orduan nahi duenak ere animatzera joan. Bai, gonbidatu da zaudete guztiok, ikustera oso polita izango ni ustez, maila oso altua egongo da, eta Irlandara munduko txapelketara joan baino 3 egun lehenago da, orduan talde guztiak prest egongo gara. Eta zer dago jokoan, asteburu honetan? Txapela irabazten duen taldeak
euskal selekzioa ordezkatzeko orea izango du. Orduan, asko da Euskal Herriko txapelaz gain, han Irlandan Euskal Herri bezala tiatzeko orea edo. Eta ze taldek dute aukera hori, guztiek berdin? Ala, suposatzen dut igual aurretik, ez? Depende nola ez, jardunaldi bakarra, mutilen kasuan, jardunaldi bakarra izango denez, oraindik dena jokoan dago, irabazten duenak, ark tiatuko du Euskal Herri bezala. Nesketan ordea, talde gutxiago daudenez, finala egin ordez, eta, talde gutxiago eta kategori gutxiago, pitxu gutxiago, 3 jardunaldiko batuketa egiten da. Orduan, asteburu honetan finala izan ordez, 3. jardunaldia da. Eta bai, badaiotzek puntu bateko abantaia du beti gazterekiko, eta txantrea baita beti gazteren puntu batera dago. Orduan, baita erronka gogorra izango dute, berdina, txapela jokoan izan da eta Euskal Herriko ordezkapena jokoan izan da. Eta zuek Berriozarren nesken taldea ere badago orduan? Ez, aurten ez du talderik ateratzeko aukera izan, oso neska gutxi ditugu eta ari dira txantrearekin tiratzen. Elkartu dira Berriozargo eta txantreako neskak? Elkartu ez, elkartu baino Berriozarko neskak txantreako taldearekin tiratzen ari dira. Bi besterik ez daude eta haiek onartu zuten eta pozik daude. Eta mutilak zenbat zaudete, esan duzu nahiko justu zabiltzatela ere? Bai, mutilak 10 gaude tiratzen. 10 eta 10 horien artean 8 tiralari eta 2 zagero. Orduan 7 tiralari behar izan da, oso aldaketa egiteko oso tarte txikia dugu, gainera beti lesioak eta beste gauza batzu gertatzen dira arazoak ez, azken finean. Eta zageroa bat beti kanpoan geratu behar da, bata edo bestea, orduan ez dugu tarterik edo margenik pisuarekin jolasteko. Aldaketa bat eginda, kategoria altuago batean sartzeko edo estututa kategoria basuago batean sartzeko, orduan nahiko mugatua gaude. Eta zergatik ez da jende gehiago animatzen edo? Aurreko urteetan jende gehiago ibili da, ala Berriozarren beti? Beti, jendea hasten da, uzten du, deskantsoa behar du, burua, lana, bidaiak, igual, ikasketak, eta zaila da jende asko konpromiso altua hartzea eta denak aldi berean aurrera jarraitzea. Orduan, sokatirak konpromiso handia eskatzen du? Bai, sokatiran maila horna erakusteko ordu asko, ordu pila sartu behar dira. Azkenean 8 pertsona talde bat edo ia pertsona bat bakarrik balitz bezala tiratzea oso zaila da. Asko ezagutu behar duzu aurrekoa, atzekoa, nola tiratzen duen honek, besteak, zein da taldearen helburua, nola tiratu behar duen, gauza, faktore asko daude han sartuta eta ordu asko behar dira. Zenbat entrenatzen duzu gutxi gora bera astean? Guk 3 egun entrenatzen dugu, astelehen, asteart eta ostegun. Ez da atope egunero, baina gutxienez sokarekin kontaktua izatea, baita fisikoarekin lantzen dugu, lagun bat dugu Alex Fernandez, berak laguntzen gaituela fisikoki eta pixka bat elikadura zaintzen, nola zaindu pisua jeisteko eta hori guztia. Eta hori, entrenatu 3 egun, gero txapelketak eta bakoitzak gero bere kabuz behar duena edo uste duena egiten du. Eta aipatu duzu pisuarena eta elikadura zaintzearena, ze hori noski kategoria txapelketetan pisuaren arabera doa. Bai, kategoria txikiena 560 kilo daude, gero 600 kiloko kategoria dago eta gero 640 eta 680. Orduan, 40 kilokan antolatuta daude kategoriak
eta pertsona bakoitzaren pisu media 5 kilona igotzen da. 70 kilotik 98ra. Orduan, kategoria batetik bestera 40 kiloko diferentzia egotean, asko jaitsi behar da, edo asko igo behar da, ezinezkoa da pertsona, ezinezkoa ez, baina oso zaila da, eta gorputzarentzat gogorra pertsona berdinak, kategoria desberdinak tiratzea. Orduan, ongi pentsatu behar da taldea, orekatua egotea, posible izatea pisuan sartzea, oso garrantzitsua da pisua, oso bat iran. Orduan zuek jasaten dituzue pisu aldaketa handiak? Bai. Batzuk beste batzu baino gehiago, batzuk erraztasuna dute pisua galtzeko, hartzeko, beste batzuk konstanteagoak dira eta zailtasuna dituzte, baina gainera maila honean egoteko edo gutxienez borrokan egoteko, talde guztiek kilo pila kentzen dituzte kategorian sartzeko. Eta batean hori egitea ez da arriskutsua edo izan daiteke, ez? Bakoitzak bere gorputza ezagutzen du, badaki noraino joan daiteke, noraino ez, eta arriskutsua baina ez dago besterik. Guztiek egiten dute eta zeo zer egin nahi baduzu, zuk ere egin behar duzu. Eta, azkenean hori laguntzarekin eta kontseilu pixka batekin egin daiteke, bai. Eta orain hori, hurrengo astean, Irlandara zoaztela, ari zarete modu bereziren batean prestatzen? Modu berezian prestatu dugu orain arte. Gabon gogorrak, jateaz gain entrenamendu gogorrak, Gabonak baino lehen Euskadiko laukoan baita entrenamendu gogorrak, eta orain mundialera joan baino lehen entrenamendu intentsitatea jaitsi dugu. Pixkat pila kargatzeko, pisuan baita zentratzeko, eta ahalik eta osoen iristeko Irlandara. Bidaiak baita nekea sortzen du, estresa, naiz eta hurbil egon, baina gauza pila eraman behar dira, materiala, eta horrek gorputzan abaritzen du baita. Eta han, ze beste talde arituko dira? Euskal selekzioaz gain? Selekzio indartsuena Irlanda, pisuaren arabera, kategoriaren arabera, baina Irlanda, Herbehereak baita, Eskozia, Txina Taipei oso indartsu dabil azken mundialetan baita, selekzio pila bat eta taldea bezain beste. Eta hori, aipatu duzu, bi txapelketa bezala daudela, ez? Taldeka eta selekzioka. Bai, munduko txapelketa barruan, ostegun eta ostiralean klub mailako munduko txapelketak egiten dira, kategoriak banatuta, egun batean eta bestean, eta gero larunbat eta igandean gitaragua errepikatzen da, baina klub mailako munduko txapelketa izan ordez, nazio mailako munduko txapelketa izan da. Orduan, talde kopurua edo nazio kopuruak asko jaisten dira. Hemen adibidez, 560 kiloko kategorian Euskal Herritik 6 talde goaz, baina gero nazio mailako txapelketan Euskal Herria nazio bezala doa, orduan 6 horiek batean bihurtzen dira. Orduan talde kopurua jaisten da, baina maila nahiko igotzen da baita. Eta nola ikusten duzue zuen burua? Gu ongi, pozik, kontzentratua eta motivatua gaude, oso zaila da zehose egitea, baina gutxienez bakarrik ara joan eta besteekin pixkat parekatua egon eta guretzat oso garrantzitsua da. Animo asko ematen dizu, baude talde pila bizitza osoa daramatela sokatiran, orduan haiekin pixkat parekatua egotea, geroz eta hurbilago ikustea, guretzat postasuna oso pozgarria da. Lehenago ere egonak zarete, ez? Munduko txapelketetan. Bai, hau, guk esaten diogu, berriozarren generazio aldaketa egon zeneztik, 3. munduko txapelketa da,
Herberetan Holandan egon ginen, bolendamen duela 4 urte, duela 2 urte Suzhou, Txinan, eta aurten Irlandan. Beraz, esperientzia pixka bat baduzue. Bai, desberdin ikusten dira gauza, ohitzen naiz Herberetan lehendabiziko tirada, urduri baino gehiago. Bai, eta orain, bai, urduri zaude baina beste modu batean ikusten duzu, bai, esperientziak Hori asko azken laguntzen zinean ere du. abantaila bat da. Bai. Eta tiradetan baita esperientziak edukitzea, tirada asko esperientziagatik irabazten dira, indarragatik edo teknikagatik baino, esperientziak asko kontatzen du sokatiran, beste kiroletan bezala noski. Eta bidaia hauek egiteko nola lortzen duzue finanziazioa? Bueno, diru laguntzak eta gero gure kabuz, ez dakit batzutan bertso azkariak, kamisetak egin, txandala saldu edo denetarik. Erakusketak, baita erakustaldiak egiten ditugu udan, herriko jaietan edo, deitzen gaituzten tokitatik, eta aldugun tokitatik, baina gero baita bakoitzari bere poltsikotik jartzea tokatzen zaigu. Beste adibidez, Txinaraino ez zen erresa izango? Ez, Txinan izan genuen abantaila, han hotela eta nahiko merkea zen, orain Irlandarekin konparatuz. Bidaia bai nahiko garestia izan zela, hegaldia eskalarekin, gero trena, autobusa eta guzti, baina hori bata bestearekin orekatu zen. Hemen hotela eta hango estantzia garestiago da, baina ara joatean askoz merkeagoa. Orduan merkeagoa da, baina ez da askoz merkeagoa, uste baino garestiago da Irlandara joatea baita. Hala ere merezi dizue. Bai, halako esperientzia izatea ikaragarria da, aztezina. Azkenean, gustoko duzun zerbaitean horrela prestatzea eta horrelako aukerak izatea ikaragarria da. Eta zuekin joango da, ezakit animatzera, jendea, familiak edo lagunen bat? Ez. Zaila da araño joatea. Azkenean, normalean streamingen botatzen dute zuzenean eta internet bidez ikusten dute laguna, familiak, baina da joatea oraingoz ez zaigu pasa guri gutxienez, eta ez dugu nahi, ez duzu halakorik egin narazi behar. Baina, badakizuean daudela ikusten, ez? Bai, gero jardunaldia bukatu, hotelera iritsi, mugikorra hartu eta jende pila bat, argazkiak, bideoak eta mezuak animatzen eta ze ongi edo animo. Bai. Beraz, babesa sentitzen duzu. Bai, oso babestua sentitzen gara eta eskertzekoa da. Eta gero, izango duzue denbora librerik Irlanda ezagutzeko? Ala, bakarrik txapelketak eta buelta? Ez dakigu, oraindik ez dakigu. Txinara joan ginean adibidez, bai antolatu genuela angero egun gehiago geratzea eta turismoa egitea. Behinan zaudela, aprobetxatu behar da. Baina ez da berdina Txinara joatea edo Irlandara joatea. Azkenean asko zurbilago dago eta zure kabuz joatea errazago da. Saiatuko gara gu astelenan goaz, orduan astelen astearte eta asteazkenean ingurutan zeo zer ikustea, baina entrenatu beharko duzu, ez? Entrenatu baino, zaindu eta deskantsatu eta talde moduan egon, eta gero asteburuan larunbat eta igandean tiratu behar ez badugu, suposatzen dugu eta aprobetxatuko dugula, sokatira ikusteaz gain, han Irlanda pixkat ezagutzeko. Hala ere nahiagoko duzu tiratu. Bai, aukera ahal izan bagenu, buruz tiratzeko ekin, baina besterik ez dago. Bai. Hori asteburu hontan erabakiko da? Asteburu hontan azkenengo bitxapela joakoan daude, mutiletan beste 3 jokatu dira eta beti gaztek irabazi ditu.
Beraz, haiek dute Euskal Herria ordezkatzeko ohorea, eta nesketan baita beti gaztek irabazi du pisu astuna, eta asteburu honetan jokoan dago bestea. Orduan, oso zaila dugu, oso zaila Euskal Herri bezala tiratzeko, baina, saiatuko gara, eta bestela turismoa. Eta asteburu honetan ikustera joateko sarrera librea izango da? Bai. Dohainik da, eta, jendea animatzen dut ikustera, oso polita izango da, tiraldi gogorrak, ikuskizuna, eta, sorpresaren bat, prestatzen ari gara, jendea animatzeko, bai. Orduan, ze ordutan da eta errepikatu dezakezu? Larunbatean arratsaldeko 5:00, bai, Berrizarko kiroldegian. Mila esker, orduan, Zuei. etortzeagatik, eta ea jendea animatzen den, Bai. itxura ona behintzat badu. Bai, espero dugu polikiroldegia betetzea eta giro polita egotea. Eta zorte hon ere Irlandan. Bai, mila esker. Errepasatu dezagun orain aste hontako agenda. Otsailaren 20 arte Garaikide 2020 jardunaldia ospatzen ari da Zibibox desberdinetan. Gaur, bestalde, Idoia Zabaletaren natura eta dardara ekimena egingo da arratsaldeko 6:00 Ziudadelako mistoen eraikinean. Izen ematea libre da, baina plaza mugatuak daude. Gaur ere, Mendi Joen Balada errezitaldi literario musikala egongo da Nafarroako liburutegian arratsaldeko 7:00 Aingeru Epaltza eta bere lagunekin. Bihar, ipuin kontalaria egongo da Arangurengo Kulturetxeko auditorioan. Gozo ipuinen artean du izenburua eta arratsaldeko 6:00 hasiko da. Horretaz gain, Nafarroako liburutegiko haurren aretoan eta ordu berean, 3 urtetik gorako haurrentzat ongi etorri ipuinetara jarduera egongo da. Bihar ere, iruindarrak eta kaletarrak dantza jauzien ikastaro irekia egongo da Zaldiko Maldikon arratsaldeko 6:00 hasita. Ostegunean, Bizitxokoren beste saio bat egingo da Ingurumen Hezkuntzako Museoan arratsaldeko 6:00. Ostiralean, Ponio filma eskainiko da haurrentzat Txantreako Salestarretan arratsaldeko 5:30. Eta egun berean, baina 6:00, Artikako Udal liburutegian ipuin kontalaria egongo da euskaraz. Ostiral iluntzean, 8:30 gainera, Roland and Lupen kontzertua egongo da Arga jatetxean. Eta larunbatean, 8:00 Antsoaingo antzokian, Fermin Muguruzaren Black Beltza filma ikusteko aukera izango da, 2 euroko sarrera ordainduta. Larunbatean ere, bertso afaria egongo da Errotxapeako Gorri elkartean, Sustrai Kolina eta Julio Sotorekin. Eta bukatzeko, igandean, La Pamplonesaren Extrem Beethoven kontzertua egongo da 12:00 Gaiarren eta 4 euroko sarreraren truke. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, Gatom taldearekin Geure Kode abestiaren bideoklipa jarriko dizuegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Izarki ondino lotan Hemen egunero borrokan Arbasun modun borrokan Inoiz ez du pentsa porrotan Gizarti ondino lotan Hemen egunero borrokan Arbasun modun borrokan Inoiz ez du pentsa porrotan Gizarti ondino lotan Gentiku dau bakarrik parranda Aman eskotik dandana janda Gentiku dau bakarrik parranda Etxera buelta laiko sopanda Aguanta, kamarada estanda Bombo klan, beldu da geure txanda Azken txampan, ez hau txampan Arrokeri barik borrokan Eziketa gaur egungo trampa Idea esplosibukaz estanda Protestaten kaline txanda Manifetan polizizek talkata Zauritu asko azken urtietan Ez da izaten hori telebistan Zauritu asko azken urtietan Idealan gaitxik borrokan Hemen egunero borrokan Arbasun modun borrokan Inoiz ez du pentsa porrotan Gizarti ondino lotan Hemen egunero borrokan Arbasun modun borrokan Inoiz ez du pentsa porrotan
Gizarti ondino lotan Telebista da gaurko trampa Gatomek rapalaik helikopta Ezin konta Metraieta lirikan Around my mind Irautzailako irrikan Itxosun usainek resala tarraine Zabalduene besota burmuine Umikona ez da kasikoinek Historie realak ez dizen ipuinek Sortuten geure kode Gu Sisteman bizirauten hori badakizu Loratzen geure lore Look, oxigenu sortuten natura zain duzu Naturalan koloreiz, good Egunez eta gauek zentzune bizitzuz Itxosoko zapore, gerlari zenadore Historizen lorpenak zaintzien ore Hemen egunero borrokan Arbasun modun borrokan Inoiz ez du pentsa porrotan Gizarti ondino lotan Hemen egunero borrokan Arbasun modun borrokan Inoiz ez du pentsa porrotan Gizarti ondino lotan